Hemen Joseba Sarrion handia dugu, euskal idazlea dena. Joseba, 1958 jaio zen Iurretan, Bizkaian, eta euskal filologia ikasi zuen. Horretaz aparte, kazetaritzan kolaboratzaile izan zen. Gizon honek liburu batzuk idatzi ditu, hizkuntza askotara itzuliak izan direnak, eta genero askotakoak. Esaterako, narraziokoak, olerkiak, haur literatura, komikiak. Liburu hauen adibide batzuk, Lagun Sostua eta Kolosala izango da izan daitezke. Orain ikusiko duzue Joseba, ez da argazki honetan agertzen den bezalakoa, zeren eta atxilotu zutenetik eta irten zenetik kartzelatik eskapatu zelako. Klandestinitatean bizi da, orduan urte asko darama inork ikusi gabe eta behar bada sorpresa bat hartuko duzue, baina hortik dator.